Bueno, lehendabizi eskerrak eman hemen atzekaldendaren musikariei. Ensaiotan ni aguantatzeagatik. Bueno, abesti hau eskini nahi diet punkiak izan dian eta ni bezala izan nahi zuen jende guztiai. Gaia lana izangoa eta eskini nahi diet langabizien dain guztiei eta lanean gustora ez dalen jendeai. Así no vea. A bueno, era tu madre. Esperanza